Hiria ala herria. Herria, Hondartza ala mendia. hondartzakoa, Platerrik gustokoena. makarroiak. Musika talde bat. Guztiz, pop, ez du kultura handia, betikoak. Pelikula on bat ala liburu on bat. Pelikula bat. Hotela ala karabana. Hotelekoa izan du naiz, baina pixkanaka aldatzen ari naiz, Denetik probatzea ondo dator. Errepidea pista ala betete. Pista. Pinganilloa bai ala ez. Bueno, ni pinganillo gabekoa izan du naiz, orduan jarraituko nuke apustu egiten interesgarriagoa, hor despisteak ere aprobetxatu daitezke. Zapata ala disko. Disko, moderna. Bizikleta elektrikorik bai. Bai, eta ume bat bestela disfrutatzen dut. Zure kirol bizitzako unerik alaiena. Ba orain, ikusten da baloratzen, egin ditugunak eta izan geranak onartu ondoren. Kirol momentu historiko bat. Bueno, nire kasuan, 15 urtekin ez jakinean, mundialea jun eta 3. geratu ditzala, ez? Van Morsel ala Jani Longo. Biak osonak, baina gaur egun Van Morsel niretzako Longo baino puntu bat gehiago zen. Gustokoa. Gustoko duzun beste kirol bat. Bueno, ez daukat bat bakarra. Esan beti gustatu zait, bizikleta batez ere, baina edozein kirol jartzen baiazu prest edo zer egiteko. Gustokoak danak.